sortuko nazio kontseiluko kide, Oiana San Vicente dugu gurekin, egunon. Egunon. Ongi etorri naiz irratira. Sortutik nola baloratzen duzue auzitegi konstituzionalaren arira eman diren azken gertaerak? Ba, gure ustetan gertatzen ari dena larria, larria da oso ez guretzako auzitegi konstituzionalaren erabakia estatu kolpe bat da, estatu kolpe judizial bat. Eta esango nuke larritasunez, baina sorpresarik gabe. Azken finean, Ezkerra Abertzaleak azkenengo hamarkadetan egiten ari den irakurketa berretzi besterik ez du egiten, ez? Eta da guk etengabe esan izan dugu orain dela 40 urte zela benetazko trantzizio demokratikorik suertatu Espainiar estatuan, eta azken finean, ez, dena lotuta eta ondo lotuta utzi nahi izan zuten hoiek, benetan hori egin zutela, ez? Azken finean trantzizio moduko bat saldu zioten Espainiar herriari eta kasu honetan Euskal Herriari ere, baina badakigu frankismoaren botereek boterean jarraitu zutela hurrengo egunetan ere, ez? Eta bai botere politikoan, botere judizialean, mediatikoan, polizialean, hori ikusi dugu azkenengo hamarkadetan, ikusi eta bizi izan dugu Euskal Herrian, zer ez duten egin Euskal Herriko independentismoaren kontra, ez, azkenengo 40 urtetan, estatu terrorismoa, torturak, legez kanporatzeak, hori guztia bizi izan dugu, baina ez Euskal Herrian bakarrik, ez, ikusi genuen ere zer represio maila erabili zuten 15M testu inguru horretan, ikusi dugu Kataluniako prozesuaren kontra ere polizia eta judikatura nola erabili den arazo politiko bat indarrez baizilarazteko edo, beraz horregatik esaten genuen, sorpresa handirik ez, baina horrek ez dio larritasuna kentzen gertatzen ari denari, ez, eta larritasuna zen ikusten ari gara ez bakarrik estatu espainolean, pixkat kontestu europarrean ere, baina estatu espainolari dagokionean eskuina eta eskuin muturra oso arriskutsuak direla. Eta oso arriskutsuak direla, esan dudan bezala, gure ustez, eta horrela frogatu dute Euskal Herriarekin, edozein gauza egiteko prest daude, beraien Espainiaren filosofia eta iruditegi eta baloreak mantentzeko, eta hori da gertatzen ari dena gaur egun auzitegi konstituzionalarekin, ez? Legearen gainetik, edozein izpide demokratikoaren gainetik, zentzu komunaren gainetik, osea, edozer gauza egiteko prest daude beraien proiektua eta Espainiaren inguruan duten proiektua inposatzeko edo inposatzen jarraitzeko, ez. Eta hor badago pultzu bat, esango nuke, osea, gaur egunean gainera dagoen kontestuan eta Sánchez gobernuan egonda, iruditzen zaigu, osea, markadetan estatu sakonak egin duen apostu horretan gainera testu inguru zehatz badago Sánchezen gobernuarekin eta guk nabaritzen dugu eta horrela irakurtzen dugu pultzu badagola horren atzean, ez? Estatu sakona eta Pedro Sánchezen arteko pultzo bat ematen ari da eta guretzako importantea da pultzo horretan eragitea. Independentistok badugu zer egin pultzo horretan eta gure ustez badugu erantzunkizun bat eta da pultzo horretan eragitea, pultzo horretan baldintza batzuk sortzea eskuina eta eskuin muturra Madriletik urrun eta gobernutik urrun mantentzeko, ez? Hain justu, egunon, Oiana, pultzo horretan eragin beharra azpimarratu duzu. Zein bide egin dezake Euskal Herriak testu inguru honetan, zein da sorturen apustua, apur bat bide horretan sakonduz? Bai, gure ustetan alde batetik eta Madrilen kasuan argiki dago, ez, gure ustetan
Madrilen suertatu den aukera leioa edo suertatu den gobernu honekin aurrera urratzak eman ahal izateko borroka egin behar dugu, ez? Esan nahi dut. Independentistok eragin behar dugu, badakigu beste aukera eta estenatoki posibleoa datorrela, Madrilen urrengo hilabetetan, hauteskundeak dira urtebete eskas barru, eta badagola aukera eskuina eta eskuin muturra boterera iristeko. Eta argi dugu, eszenario hori oso latza litzatekela Espainiar estatuarentzat seguro, baina Euskal Herriarentzat dudarik gabe. Eta zentzu horretan, gu lanean ari gara eta borrokan ari gara gaur egun dagoen gobernuarekin, ez gobernua bera mantentzeagatik, hori ez da inolaz ere gure misioa edo, baina bai, eskubide sozial eta ekonomikoetan adibidez, emanaldiren alik eta urratz gehien ematen jarraitzea. Euskal Herria eta oroar herrien eta nazioen eskubideen aitortzaren ikuspegian alik eta urratz gehien ematea. Ez azkenean, gure ustetan, gu Madrilen gaude Espainiari begira edo Espainiari begira lanean, naiz eta, ez, batzutan Espainian onurak ekartzen dituzten ere, legeak eta neurriak lantzen ditugun, gu Madrilen gaude ere Euskal Herriari begira eta Euskal Herriaren prozesuari begira, ez? Eta zentzu horretan iruditzen zaigu egin behar dugula indarra demokrazia radikalaren sakontzean. Azkenean fasismoari aurre egiteko modurik onena, gure ustetan bai Espainian eta bai Euskal Herrian ere, da demokrazia gehiago, eskubide gehiago eta askatasun gehiago. Eta zentzu horretan, bai instituzioetan, lege, neurri, dekretu, eta ez, neurri zehatzen bitartez, eta baita kalean ere, mobilizazio eta aktibazioaren bitartez, eskubide guzti horien defentzan lanean eta borrokan jarraitu behar dugula. Gure ustetan hori da bidea eta aipatuko nuke beste elementu bat, azken, iruditzen zaiguna importantea dela eta da baloreena. Eta esaten dugu, eskuin muturra Euskal Herrian momentuz, ez dauka indar instituzional handirik. Ez hori agerikoa da, Espainian beste egoera bat gertatzen ari da, hemen agerikoa da. Baina horrek ez du esan nahi, eskuin muturraren baloreak, eta ez, balore kapitalistak, heteropatriarkalak, individualistak, konsumistak, autoritarioak, fascistak, nola balore horiek ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta oro har, ari diren pixkat penetratzen jendartean. Eta iruditzen zaigu horre ere atentzioa jarri behar dugula zen batzutan, fijatzen gara, ez dakit ez, ordezkaritza instituzionaletan, eta dauden ez dauden, ordezkaritza handia duten edo txikia duten, eta batzutan, fasismoa ere baloren bitartez ari da gure bizitzetan eta gure gorputzetan sartzen, ez? Eta beraz, Euskal Herritik ere horri atentzioa jarri behar diogu. Gurera etorriko gara bete-betean, Araba Bizkaia eta Gipuzkoara zehazki, Osakidetzaren inguruan ere galdetu nahi dizugu. Zein irakurketa egiten du sortuk, gertatzen ari denaren inguruan, Donostialdeko esiko krisia da lertu den azkena, baina badirak ezkarako beste 11 elementu, aste honetan izan dira, bilera ezberdinak, ikusi dugu Osasun Sailburua baita ere parlamentuan, zer ari da gertatzen Osakidetzan sorturen iritziz? Gure iritziz, gertatzen ari dena ez da ezer zerbait berria. Gertatzen ari dena da pandemiak seguruenik, edo nagusiki pandemiak leherrarazi eta gertarazi egin ditula jadanik Osakidetzan estrukturalak ziren arazo batzuk. Eta gure ustetan gertatzen ari dena bada zerbaiten ondorioa eta da osasun gintza publikoari begira
PNV-ek bultzatu duen bueno, proiektuaren ondorio bat besterik ez, ez? Azkenean, pandemiak areagotu egin ditu jadanik Osakidetza kasu honetan itziten ari garen kasuan Osakidetzak zituen arazo ezberdinak, ez? Gertatzen dena da egoera horren ondotik alde batetik pandemia batetik atera gara, jendearen egoera animikoa, psikologikoa, osasun beharrak, baina bestetik ere seguruenik Osakidetzako langileriaren egoera, baldintza emozional, psikologiko eta fisikoak ere ondorio handiak izan dituzte, ez? Eta horri gehitzen zaio, esaten nuen bezala, PNV-ren politikak ez dutela horretan laguntzen, eta bueno, Sagardui andereak itzeiten digu kultura berriaz, ez? Eta kultura berri hori gainera erabiltzaion gain jartzen du, ez? Eta guk esaten dugu ez. Hemen ez da, zuek kultura berria deitzen dio zuen horri, bada mediku gutxiago izatea, bada lehen arretari behar duen garrantzia ez ematea, behar da itxaron zerrenden lusatzea, bada medikuarekin telefonoz itzordua egin behar izatea, eta hori guztia bizitzen ari gara gure herrietan, osea, saltzen ari dira errealitate bat, gero gure herrietan ez duena bat egiten guk erabiltzaile bezala bizitzen ari garenarekin, ez? Eta zentzu horretan iruditzen zaigu gatazkak areagotu egin direla, oso nabaria delako jada gaur egun egoera maila batean jasanezina dela, ez? Eta zentzu horretan gure ustez PNV egiten ari dena da politika bat birzentralizaziorako, privatizazioa bultzatzeko, eta zentzu horretan zerbitzuak gutxitu, erabiltzaileko purua berdina edo gehitzen den bitartean medikuak eta oro har langileria gutxitu, eta horrek ekartzen ditu egunerokoan arazo izugarriak, ez bakarrik erabiltzen aldetik, baizik eta esaten duen bezala langileriaren aldetik, eta igual zentzu horretan aipamena egitea ez ere gertatzen ari den guzti honen testu inguruan, bihar sindikatuek ere deitu dituzte bihar osteguna deitu dituzte mobilizazioak ego Euskal Herriko hiru lurraldetan bederen ospital eta ambulategietan pixkat egoeraren larritasuna berriro kalera ateratzeko eta langileak pairatzen ari diren egoera eta baldintzen inguruan ere oiu bat botatzeko, ez? Beraz, estanda egin du sakonean denboran atzeti datorren gure ustez gaizki kudeatutako politika bat. Eta birzentralizazio eta privatizazio nahia beraz hortxe kudeako eta horren erdigunean. Azken hilabeteetan atzko hitz egin dugu bizitzaren garestitzeaz, egia da KPI-aren igoera eten egin dela azken hilabetean, edo nola elikagaien prezioen garestitzea ez da arindu, ditugun azken datuen arabera, elektrizitatearen eta erregaien prezioen jeitxierak eragindu, KPI-aren berakada azaroan, 106,8 kokatu dago Euskal Herrian, baina esan bezala oinarrizko elikagaien garestitzeak ez du etenik, datuak izugarria dira, urtebetean azukrearen prezioa bikoiztu eginda, olioarena edo esnearena 130 garestitu, arrautzak 127, zari erantzuten dio bizitzaren garestitze honek eta zein neurri hartu beharko lirateke sorturen iritziz? Guretzako galdera klabea da zeri erantzuten dio, ez? Galdera klabea da zen batzuk saldu nahi digute egoera hau gertatzen dela. Edo ez, dagoena da, edo horrelako esaldiak eta horrelako filosofia batekin aurre egiten diote egoerari, eta gure ustez gertatzen ari denaren diagnostikoan asmatzea importantea da gero neurriak proposatu alizateko, ez? Eta guretzako zergatik gertatzen ari da, baina gauziki bi arrazoiengatik, alde batetik Ukrainiako gerraren ondorioz,
baina ez, ez horregatik bakarrik, baizik eta nagusiki erregail fosil merkeen aroa bukatu delako, ez, edo bukatzen ari delako. Eta zentzu horretan horrek, bigarren horrek nagusiki egoera eta mundua pentsatzeko modua guztiz aldatzen du, ez? Konsumitzeko, produzitzeko, aberastasuna banatzeko, eredua guztiz aldatzen du erregai fosilen amaiera horrek. Eta horren aurrean, importantea da, esperantzari deia eginez, ez ba, aldarrikatzea badaudela alternatibak, eta badaudela neurriak, eta badaudela moduak honi aurre egiteko, ez? Eta badaudela neurri batzuk oso epe motzean, edo modu paliatibo batean esango genuko hartu aldirenak, eta bat da, evidentemente gure ustetan Ukrainiako gerrarekin lehenbailen bukatzea, hori da, jendearen bizitza bizigarriak egiteko, egin daitekeen ekarpen nagusienetako bat momentu honetan, baina horrekin batera hartu aldira bestelako neurri ekonomiko, sozial eta politiko batzuk, ez? Eta bueno, eskerreko independentismoak azkenengo asteetan etengabe jarri ditu mai gainean, hala nola, ba markatu energetikoa eta inmobiliarioan esku hartzea adibidez, ez? Badaude eta eskumenak baditugu Euskal Herrian, eskumen guztiak ez baditugu ere, ba hainbat gaietan sikiera neurri batzuk hartzeko, ez? Ez dakit, pixkate lasgarria da, ba ikustea Petronorren obariak zenolako kopurutan mugitzen diren, ez? Edo Josu Jon Imazen soldata bera zenolako kopurutan mugitzen den, gero badagonean jendea Euskal Herrian ezin duena kalefazioa piztu edo ezin duena nahi dituen elikagaiak, oinarrizko elikagaiak erosi, hori da guretzako, osea hori Euskal Herrian gertatzen ari da, ez? Eta zentzu horretan bada garaia neurri mota horretako neurriak hartzeko, berdin ba adibidez soldatak eta pentsioen igoerarekin. Ikusten ari gara esan duzun bezala, ba pizkat presioak goraka ari direla, ba soldatak eta pentsioak minimoki igotzeko izugarrizko borroka egin behar denean instituzioetan, baina batez ere kaleetan, ez? Eta ikusten ari gara azkenengo hilabete luzeetan zenbat langile sektore kalera atera behar direla egunero beraien lan eta bizi baldintzak duintzeko, soldatak igotzeko eta zenolako esfortzu eta borroka egin behar duten zentzu horretan, ez? Eta badira bestelako neurri batzuk, hartu aldirenak, inbertsio politika birpentsatzearena, ez? Ba, askotan aipatu dugu atzeteari zenbat diru bideratzen zaion, eta gure ustetan, diru hori beste toki batzuetan ba ekarpen asko handiagoa egingo zuen ba jendearen bizitza hobetzearen ikuspegian, ez, ikuspegi sozialetik, ikuspegi ekonomikotik, ikuspegi energetikotik, eta bueno, batzuen erabakiak dira inbertzio erraldoi txikitzaile hoietan milioi pilo bat inbertitzea, ba azkenean, honekin esan nahi dut, erabakiak daudela horren atzean, ez? Alderdi politiko jakin batzuk, erabaki politiko jakin batzuk hartzen dituzte, kasu honetan Euskal jendartearen onurarako inbertzioak egin beharrean eta neurriak hartu beharrean, ba megaproiektu eta batzuen gutxi batzuen interesen arabera ere inbertitzen dituztela diru horiek, ez? Eta esango nuke ez luzatzagatik gehiegi, osea badirela epe motzean hartu aldiren neurriak, baina gure ustetan importantea da eta hori lotzen da osasungintzaren gaiari, baina beste gai batzuei ere, energia, hezkuntza, osea iruditzen zaigu momentu batean gaudela non Euskal Herrian trantzisioak pentsatu behar direla, ez? Etorkizuneko Euskal Herria irudikatu eta pentsatu behar dugun eta epe motzeko neurriak lagunduko digute
momentuko egoerari aurre egiten, baina ez dute sakoneko, ez dituzte sakoneko arazoa konponduko, ez? Eta beraz zentzu horretan, osea, behar duguna da pentsatu pixkat epe luzean, pentsatu sakonagoan, pentsatu estrategikoagoan eta esan, bueno, etorkizun batean zer nolako Euskal Herria nahi dugun, ze eredu ekonomiko, sozial, energetiko, hizkuntzari dagokionean, hezkuntzari dagokionean, migratzaile, ze Euskal Herri eredua nahi dugun, eta ara iristeko zenolako trantzizio ezberdinak jarri behar ditugun martzan, ez? Eta hori argia da, gai ezberdinekin, igual zaintzarena ere aipatu nahiko nuke, ez? Ba, zenolako egoera daukagun gaur egun, eta zenolako eredua nahiko genuke etorkizunan. Eta beraz, pentsatu behar dugu epe luzeagoan ere, trantzizioiek nola egin, eta guzti hori, ez? Bueno, denbora asko etzaigu geratzen, eta beste gai potolo bati ere aipamena egin nahi diogu, hezkuntza legea, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea, denen ahotan, azken asteetan baita ere, Lakuak aurkeztu duen lege zirriborroaren aurka, bi greba egun ere egin dituzte, Lalab eta Steilasek deituta. Zeintzu dira ere honetan lehentasunak, zeri erantzun beharko lioke lege berriak, nola ikusten duzu egoera? Ba, gure ustetan lege berriak erantzun beharko lioke nagusiki hezkuntza akordioaren letra eta espirituari. Osea, guk indarra horretan jartzen dugu, ez, gure ustetan bada garaia pues buesa lege zaharkitu hori berritzeko, bada garaia eta aukera bat ere bada. Aukera bat bada eztabaida berriak irekitzeko, aukera bat bada sortutik eta esker abertzaletik aldarrikatzen dugun hezkuntza sistema propioaren bide horretan ba bia puntu bat jartzeko, eta gainera aukera da akordio horrek Euskal Herriaren gehiengo zabal baten babesa jaso zuelako, ez? Beraz, aurre proiektu legeak eskatik ikusten dugu gurustetan akordioaren espiritu horretatik oraindik desente urrun ikusten dugulako, baina gurustetan hori da erronka, ez? Duguna hezkuntza komunitatean daukaguna eta oro har Euskal Herrian daukaguna, eta da borroka jarraitza, indarra egiten jarraitzea benetan lege horrek akordioaren oinarria jaso ditzan. Akordioko zein elementu dira funtsezkoak? Ba, funtsezkoak dira hezkuntza zerbitzua badelako guretzako elementu traktore bat azken finean segregazioari eta beste elementu batzuei aurre egingo diona. Funtsezkoa da segregazioa borrokatzeko planteatzen diren neurri eta elementu ezberdinak, eta funtsezkoa da nola ez euskera, euskal kultura eta kurrikulonaren garrantzia erdigunean kokatzearen beharra, ez. Bueno, amaituko dugu presoia aipamen bat eginez. 10 bat preso politiko geratzen dira sakabanatuta une honetan estatu espainiarrean. Urte luze jasandako dispertsioa beraz amaitzear da, fase aldaketa baten aurrean gaude? Egoera berri baten aurrean gaude, eta igual baimena ematen bai dazu, pixkate, ez dakit emozioa ematen didalako, bidali nahiko niek hemendik musu bat entzuten ari gaituzten euskal preso politikoei, entzuten ari gaituztelako Euskal Herriko espetzetatik, askok, eta hori bada, ez, egoera berri horren erakusle, eta beraz, bai, gure ustetan agerikoa da euskal preso politiko asko gehienak Euskal Herriko espetzetan daudela jada, eta beraz horrek ezinbestean egoera berri bat ekartzen du. Eta, alde batetik balorean jarri, hori lortzeko, ez, hamarkadetan egindako borroka eta Euskal Herritar andanaren ekarpena, eta bestetik aipatzea, sartzen garela fase berri batean, non, bai, etxetik gertu ditugu, baina etxean nahi eta behar ditugula, ez, eta hori da, iruditzen zaigu hemendik aurrera, eta urtarrilean Bilboko sareren manifane abia puntu gisa
kokatzen den fase berri baten aldarrikapen eta nahi nagusi bat, ez? Guretzako ez da nahikoa, posgarria bada ere, baina ez da batez ere bateren nahikoa etzetik gertu izatea, Euskal Herrian izatea, guketzean izan nahi ditugu, eta horretarako berriro ere borroka fase bat irekitzen zaigu, hori lortzeko, alde batetik salbuespen neurriak borrokatzen jarraitu behar dugulako, ez, ikusten ari gara hirugarren graduen errekurtzoa, baimenen ez ematea, eta bueno, nola jarraitzen zaien aplikatzen salbuespen legedi bat, baina baita ere joan behar gara etzeratze prozesu hori poliki-poliki lantzen, aldarrikatzen, borrokatzen, aliantzak sortzen horretarako, gehiengoak mantentzen horretarako, eta egin behar dugu eta egingo dugu. Bueno, erregintza hitz egin nahi genuen, baina beste baterako utziko dugu, sortu izan ere Plaza Hutsa tailerraren bidez otsailaren 4ean Burlatan erregintza aro berri bat edo izpide izango du. Edukiko dugu tartea otsailaren 4ean delako hitzordua, beraz helduko diogu beste egun batean gai interesgarri hori. Erregintzari gaur onaino, Oihana San Vicente, Sortuko Nazio Kontseiluko kidea, eskerrik asko. Mil esker zuei.